Bermeoko txosna batzordeak eta jai batzordeak antolatuta aratusten testu inguruan eskontza handiaren jaia ospatu dute eta baserritarrek eta arrantzaleek bat egin dute goiko plazan. Herri kirolak, jokoak, bertso saioak eta rap doinuek eman diote jarraipena jaia handi hori. Urdeliako lasi pareja. Haure pebertu onda, gauzen aprotxe mitu. Venga, hitz izepe balzio eskuie, eh? Hemen,